Aupa, arratsaldeon, gaurko hitza erromantikoak. Erromantikoetaz hitz egin behar dugulako, baina ez erromantiko hauetaz, Hoiek otsailerako utziko ditugu eta baldin eta ordurako aldarte hoberik baldin badugu. Ez, gaur, bestelako erromantikoetaz arituko gara. Behar bada, garaibateko kontuak nahiago dituztenetaz. Izan ere, badakizue, etxe honetan ere bazen, ezta, ganbara zaleak izeneko saio bat, ganbaran gorde hori ditugu guk traste zaharrak, nolabait ere gogoko eta kutxunak ditugulako, eta pena ere ematen digutelako, ezta, haiek atzean uzteak eta horri eusten diogu, hori esparru desberdinetan eman daiteke, baita esaterako musikan. Zuek musikan ere oraindik tokadiskosa erabiltzen alduzue, horrela bueltaka, jira eta bira, badirudi berriro ere modan jartzera dijoaztela, viniloak gero eta gehiago saltzen direla, baina musika gaur egun beste mamu honetan entzuten dugu askotan, Spotifyn, eta badakizue, bertan algoritmoak bestelako jugadak ere egiten dizkigula, ezta? Mirari Martiarenak atzo ere aipatu zigun, ezta? Gizartea alaxe banatzen dela Spotify debaldekoa edo ordainpekoa zeinek duen, horren arabera banatu genezakela gizartea. Izan ere, joera berriek hori ekarri dute, gure bizitza baldintzatu dutela neurri handi batean, eta lehen norberak bere egunerokoan idazten zuena, gaur egun batzuk sarean idazten dute. Garai batean blogean luze eta zabalari zitekelako, eta egun berriz sare sozialetan ahalik eta esaldi laburrenetan eta ahal bada gainera irudi baten laguntzaz. Blogak zaharrak geratu ote dira, galdera hori erantzuten saiatuko gara saioaren lehen zatian. Eta gero gero Marina Landa etorriko zaigu musika hitz egiten du berak, eta hain zuzen ere, badakizue, 2022an Euskadin zein izan den kanturik ezagunena, Spotifyk erantzuna eman digu, baina zer eta Euskaldunoi ez digu grazia askorik egin ispilu aurrean nunbait ez garelako oso guapo agertu. Badakizue gutxi Holandian ere izan bagaudela, bertan gure helbidea itzokei bekomarra EITB duzuela, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz itzokei abildua eitb.eus. Eta gaurko atarikoa borobiltzeko, ze kantu aukeratu, teknologia zari garela, erromantikoetaz ari garela, sarean maitasuna topatzen dutenen gaineko kantu bat badu, etxek zer esan izenekoa, eta bertan hori dio ezta, SMS eta alakoetaz mezuak bidali beharrean, aurrez aurre esaidazu esan beharrekoa hobe izango dugu eta. Maitasuna bierazten, eta internet bidez lagunak erosten, non gelditu ote dira, jendearen baloreak, gizarte honetan galdurik sentitzen da. Hortxe duzue, Euskal blogarien artean ematen diren sarietako batzuk dira, hain zuzen ere Getxo blog sariak, Mikel Agirre Gabiriak eta bere inguruko jendeak banatzen dituenak, eta urtero saiatzen dira balorean jartzen hainbat blogarien lana, eta aurten zeinena jarriko, eta Jose Rojasena, merezi dituen sari ugari horietako bat alegia jaso duela Rojas jaunak. Zikura, zaitez tokatzen da. Begira, lehenengoa tokatuko, eta hortxe, dena den irakurria dizugu zuri, arratsaldeon Jose, Teknopataren zure blog hortan irakurria dizugu, Twitterren egon beharrean blogean zaudenez, luze eta zabalarituko zarela, eta grazioso baino, nolabait ere, neftalina kutsuko eskertza bat ere jarriko duzula esanez, blogaren saria emantzizuenak, ez zuela zure blogaren berririk, baina emantzizula eta berdin egin dizula ilusioa, ezta? Hola, izan daitu zidaten, da zu, euskarazko bati ere mamar diogu saria, eta nik neuk ez dut zure ezagutzen, baina esan diate oso hona dala, eta etorri jasotzera. Eta, alazen joan ginen. Eta horrek balio izan zizun, berra dizkidetzeko blogarekin. Ze orain ikusiko dugu, ez dakit maitasun eta gorroto moduko harremana ote dan ere blogarekin eta sare sozialekin duzuna. Maitasun gorroto baino, maitasun nagi harreman. Maitasun historietan askotan alperkeria. Nagi eta alperkeria, bai. Dena den, zintzoa
zu izan, eta saria eskertzerakoan zer, eta oso jende gutxik egiten duena. Eta da, beste saritu baten izena eman, eta esan, ez dakit Javi Zabalaren inoiz saritu ote duzuen, baina saritzeko modukoa da, arensarean.com, beraz Javi, ez zara kexatuko, Oskarretan, badakizu, ez dakit inoiz saririk inork eskeniko ote dizun, baina blogari sariketan honetan bai. Eta inoiz gainera gogoratzen dut, Josek antolatutako zozketa baten zer tokatu izan zaidala. Aspaldi. Zorionekoa zu. Zorionekoa zu. Beste bat diri, enkarguak bakarrik egiten dizkigu lanean bakarrik jartzen gaitu, gero saririk eman gabe. Ez dakizu guapa, da zu artista. Bueno, esan dizugu gaur eztabaida izango dela, ea blogak oraindik ere modan ote dauden, modaz kanpo geratu ote diren, zaharkituta geratu ote diren, sare sozialen aurrean eta nola ote dagoen, eta ikusten duzu hementxe pantailan, nola ez, pantailara ohituta baitago belaunaldi gaztea Iruñe astiz dugu Arkakuso izena bera, ez dakit gainera gaur egun ere ez izten bat izote den behar, sare sozialetan aritzeko, zuei akaso hori da falta zaizuena. Iruñe, arratsaldeon. Arratsaldeon Urko, kaixo. Zu txokorretatik ez zara mugitzen, ze esan dugu zu zer horri ere bazara gaur egungo blogaria, alegia Twitchlari moduko bat, eta hori da zure habitat naturala, baina pentsatu nahi dugu hortik kanpora ere bizitzarik baduzula, ezta? Bai, eta eskerrak, ze bestela pentsatu hemen 2 metro karratu edo 3 metro karratuko logela txiki batean egotea, osea, izango zen. Bai, Pandemia baino okerragoa. Claro. Ze mugaz ari gara, eta mugak ere desberdintzen ditu akaso, ezta? Blogak eta sare sozialak, gaur hori da mai gainera ekarri nahi izan dugun eztabaida, eta iruditzen bazaizue nora goazen jakiteko aurrena nondik gatozen aztertu behar dugu, eta hortan aintzindarietakoa, Javi, nik uste duzu lehenengotakoa edo izango zarela, ze 2003an hasi zinenean zure blog pertsonalarekin euskeraz gisa hontako lehenengotakoa, lehena ez baldin bazen, eta aipatuko du gainera, egunkariaren itxierak ezer honik ekarri bazuen, horixe izan zela, ezta? Ze beste honik ez zuen ekarriko, orain beteko dira aurki 20 urte hortaz, eta zuk erabaki zenuen, egunkaria itxi didatenez, beste tokiren bat bilatu behar dudanik komunikatzeko eta alaxi hasi. Horixe, eta pixkat ere kasu horretan izan zen apur bat orduan egunkarirako idatzitako edukiak bertan jarri eta erakustea, seinalatua ginen oraintxe 20 urte izango dira, ez dakit zer egiten genuelakoan, eta ez guk egiten genituen eduki denetarikoak, ez da, eta jente normala ginen. Orduan, erreakzio bat izan zen, sorburua, egia da, eta, bueno, baina gero horrekin batera, eta hasi ziren han hemen agertzen blogak, eta azkenean gero blog, taldekako blogak, edo ez dakit nola esan sustatu, eta besteak sortzen joan ziren, eta horre olatu bat egon zen, bai. Bai, zure blogaz, blog pertsonala zen, ze hortatik ere badu asko ez, sare sozialak, blogak, norberak bere burua nolabait ere biztarazten duela, zu Jose lotxatiagoa izan akaso, eta horregatik zure buruaz eta hitz egin baino esan zenuen, bueno, nik nire zaletasunetaz hitz egingo dut, ez? Eta horregatik teknopataren atala, bueno, aurrena ez, aurrena Amaika ikustekoa ez, izena ala zuen? Bai, nire teknopatia hori oso txikitatik bizi izan dut horrela, eta orduan baliabideak lortu ahal izan nituenetik internetera sartzeko, zein nintzen saltzeatzen, ze gertatzen da, botoi honi ematen badiot, edo hau deskargatzen badut, eta apur bat, hola joan nintzen gauza ezberdinak probatzen, hasi nintzen bere garaian bebai, 2000 inguru horretan, blog estiloko, eskuz horriak banan editatu behar ziren olako webune bat sortzen, eta batean gertatu zen, hori Javik eta beste batzuk erakutsi zizkibutela, ari zirela hori egiteko moduak aurreratzen eta zeudela forma modu errazagoak guk edukiaz kezkatu eta nolabait alde teknikoa automatizatzeko, ez? Eta horrela iritsi nintzen gaur egun teknopataren txokoa da. Izan ere zuek bazarete, Star System horretan, nolabait ere, izarroietako batzuk, aintzindarietako batzuk bai, ze artean oraindik Iruñeri iztiot galdetu, ze iaia jaio gabe egongo zen, gero etorriko da Iruñe, baina, bai, mileniala zara ez da Iruñe, beraz, oraindik hortxe. Zu jaiotzerako hauek lanean ari ziren, iaia, ez? Esan dezakegu. Kontua da, hori, momentu hortan, eta beti gogoan dut nik aipatu izan zela, blogen fenomenoa lehertu zenean, edo zabaldu zenean, euskal blog
blogosfera, beste hizkuntza batzuekin alderatuta eta nahiko aktiboa zela, eta nahiko emankorra, ez? Proportzioan zenbat hiztun eta zenbateko blogari kopurua zegoen ikusita, hor zer izan zen. Batek txinparta piztu, ez? Hor beste izen batzuk ere badaudelako tartean, ez? Mikel Iturri, edo Jose Arantzabal, ez? Bururatzen zait, berak ere bere minbiziaren berri eman zuenean, alaxe bere blogean eman zuelako, eta hori ere uste dut mugarri izan zela, ez? Zer gertatu zen hor, hemen Euskal Herrian, bapatean, olako zaletasun hori izateko blogetarako? Hombre, kontutan hartu gu beste lilura edo beste olatu batetik gentozela autoedizioaren garaitik. Osa, 89tik aurrera, 90tik aurrera, hor sortu zen autoedizioaren mundua, izan zen irautza bat, ez da, Macintosh bat, eskaner bat, eta inprimagailu bat, eta aldizkariak egiten ziren. Eta loraldia egon zen, Euskara taldeei lotutako aldizkariena. Eta hori digitala zen ordenagailuagatik. Esan dut, gero paperean inprimatzen ziren, ez da, baina izan zen loraldi bat, horrek ere egin zuen bere aldazberako bidea ere bai neurri batean loraldi hartatik gero, sufle efektua ere egon zen, pixka bat. Eta blogekin antzera gertatu zen, ez da, beste ilura bat, esateko momentuan, millennial batek igual hori ez du bizi izan, ez da, baina, ostia, nik egiten dut gauza bat etxean, eta edonondik ikusi dezake hori izan zen, lipantea, ez da, eta... Eta horretik izan bezala tresnek errezten zuten hori. Hori da, nik gainera uste dut, egia da, 2000-2003 inguru horretan olako estanda moduko bat egon zala, baina kostatu zan puntu horretara iristea beba. Jeni, akordatzen naz, 96-6 huelta horretan hasi ziren apuru bat, interneten inguruko albisteak iristen eta bar, eta egon zan horbolatxo bat, horretan genbiltzan 3-4 frikiok ginela, oize, frikiok, eta ez zegoen oso ondo ikusita, bai, jende bat bazegoen beldurra zuena horrek danak globalizazioaren izenean eta bar ze kalte ekarriko zion euskarari eta gurea bezalako hizkuntza txiki bati, ezta? Eta hor bapatean alde teknikoa erraztu zanean eta ikusi zanean edukien zentratu zitekela eta posible zala euskara zaindako edukiak mundu zabalera zertzea. Hor nik uste dut beste jende batek egin zuela nolabaiteko klik bat, eta nire ustez guk denbora honetan guztiarekin dugun abantaila bat oraindik ere badaukaguna da, fizikoki ere oso komunitate txikia garela, ezta? Orduan, elektronikoki edo virtualki egiten ziren eta egiten ditugun harreman horiek, gero oso erraza da gauzatzea eta desvirtualizatzea jendea, ez? Beste hori gazteleraz adibidez ez da inerraza gertatzea, zu hasi zaitezke Twitter bidez, ez dakizein medio bidez gazteleraz da bien beste norbaitekin harremanetan jartzen, eta igual bestea dago, edo Espainiako beko hango egualdeko puntan, edo Atlantikoan bestaldean, orduan ez dakit, nik uste hor nolaiteko nahazte bat eman zala. Gero ari nintzen pentsatzen esan duzu 3-4 friki zinetela, eta claro, segurazki zuek ezagututa eta zuen profila ezagututa, 3-4 horiek gehienak ere euskaltzaleak izango ziren, eta susmoa daukat euskaltzaleekin askotan gertatzen den bezala, ez edozein esparrutan euskeraren alde hau ere egin beharko dugu, ez? Eta indar batzuk kontrakoak baziren, ez da, euskal jatorkeria bat izango dugu, ez da, Olivetti Zaharraren xarma, eta kenduko diguzu, eta... Macintosh handiaiekan atzekaldeko ura zeukatenak ere bazeukaten xarma. Oiek, denak denborarekin pasau ziren. Eta denbora laburrean gainera pasau ziren berehala digitalera, bai. Bai, ez da, izan ere garaiaietan, eta Iruña esan dugu, zu artean berbada jaio gabe izango zinela, baina zu gogoan alduzu txikitatik edo blogoien berririk edo bazenuen, edo zuri oraindik ere arrotzak egiten zitzaizkizun. Nik blogak beranduago ezagutu nituen, osea, nik esango nuke karrera garaian ezagutu nituela blogak. Bai, claro, ni 12 urte nituenean, hau da, ni 91koa naiz. Josek aipatu du, garai horretan nik 12 urte nituenean zeudela eurak ja hasi zirela friki batzuk. Bueno, eske ni nengoen justo Messengerrean. Osea, eske... Eta nire Messenger, Fotolog eta 20 generaziokoa. Facebook ez. Facebook beti izan da zaharrentzat, barkatu ez da, ezer txarra,
hitz hori, baina bai. Hemen ez gara gerontofobikoak, ez? Hitza orain uste dut ala dela, hemen uste dugu azkenean, edadea, badala, veterania, badala jakituriaren sinonimo, eta horregatik gaur, omenalditxo xume bat ere egin nahi diegu, eta uste dugu gainera, eta orain ikusiko dugu, kasuntan bizarruno hauek, konfiantza badagoelako ala esango diet, baina inor baino hobeto moldatu direla garai berrietara. Alegia badaudela, hauek baino gazteagoak izanagatik ere, zaharrunoagoak izan daitezkenak, ez direlako ez moldatu eta ez zer egiten garai berrietara. Kontuz, gu integratuak izatetik pixkat apokaliptikoak izatera ere pasatu gara. Orain hitz egingo dugu aldaketa horretaz. Orain hitz egingo dugu aldaketa horretaz, ze aipatutako Joxeren eskertza diskurtso horretan bai ikuste genuen olako etxipen puntu bat. Esan ez, hemen txenago, ez dakit nik Txiolandian jarraitu, ez jarraitu, eta dakizu gainera guk Txiolandia esaten dugula, Twitter esaten badugu eta haren irudia jartzen badugu, gero behar bada ordaindu ere diru kopuru dexentekoa ordaindu behar dugulako, eta olako zirrikituak ere bilatu behar izaten ditugu, Musk jauna are aberatsago ez egiteko. Beraz, saiatu gaitezen hortan, alba da markarik eta lakorik ez erabiltzen, bestela gero ordaina etorriko da eta. Baina, hor esan dugu, 2000 urte hasiera hortan, badago loraldi bat, ez? Eta jarraitzen du denbora dexentean, hor sortu ere sortzen da Euskal blogosfera bat, ez? Eta hor zuen arteko harremanak eta ere badaude, berpizkunde bat dago. Maldan bera noiz dator, hain zuzen ere sare sozial horiek orokortzen direnean, ikusita, errezagoa da, 240 karakterreko esaldi edo txio bat idaztea, 2 orrialdeko apalaldi luze bat baino. Orduan hor zer bihurtzen gara, denok Alper? Plataforma sareak handi horiek ez ditugunak aipatuko. Horrek ere segurazki eragina izan du, baina fenomeno orokor bat dago eta da Pascual Serranok definitzen duena komunikazioaren jibarizazioa bezala, Gailentzen ari dira Euskarri eta mezuak ere oso arinak, oso laburrak, ikusentzunezkoak, eta asalekoak, ez, pixkat. Irudiaren laguntza behar duela testuak irensgarriagoa izateko, ez da? Zeolako testu luze bat ikusita, eta hemen Iruñek ikusten dut burarekin baietz egiten duela, ez? Begietatik sartu behar duela, zuk helarazi nahi duzun mezu hori, eta hortan esango genuke Iruñe, sare sozialek aldarrikatu dezaketela, edo zerk balio duela horretarako, ez? Helburua mezua helaraztea baldin bada, zertarako erabili ez tresna guzti horiek. Bai, nik uste dut, ados nago, justo oso azaleko informazio horrekin geratzen ari garela geroz eta gehiago, ez? Azkenean, oraintxe bertan nahi dugu dena, oraintxe bertan kontsumitzea horregatik, TikTok bezalako aplikazioek badute hainbesteko arrakasta, edota Instagramen berek, ez, Reelsak geroz eta gehiago promozionatzea edo bultzatzea. Horren aurrean, harritu egiten nau nola aplikazio edo plataforma hauek eurek justo hasiera batean TikToken bakarrik 15 segunduko bideoak grabatu zenitzazken. Gero 60 segundukoak, hau da minutu batekoak. Orain ja 3 minutukoak eta inkluso 10 minutuko bideoak igo ditzazkezu. Esan nahi dut, oso ongi, nahi dugu azkartasuna eta tita, baina gero badaude Twitch bezalako plataformak, dela gaur egungo telebista, hola, azkar eta pixkat traketx azaltzeko moduan, eta da, zu konektatzen zara Twitchera, sartzen zara nahi duzun kanalera, eta hortxe ikusten ari zara zuzenean kanal horretan emititzen dena. Gero bai aukera dagoela behin amaituta ikusteko, baina grazia dauka ez, zuzeneko hori mantentzea ze telebistak ez duen bezala, Twitchen, kasu honetan, badago alboan chat bat, orduan zuzeneko eta momentuko interakzioa dago. Alegia, ekarri daruela telebistaren demokratizazioa esan dezagun, ez? Telebista edozeinek egin dezakela eta gainera interakzioa egon daitekela, baina horretarako, eta orain abokatua ez egingo dut, Deabraren abokatuaz, horretarako telebista baldin bada eta telebista baldin bagenuen, telebista defendatzen ez hasiko, telebistak ere gabezi asko dituelako, baina ze berri ekarri digu, ez? Orduan Twitchek. Bai, kasu honetan Twitchen magia niretzat da zuzeneko interakzio hori, ez? Azkenean telebista zu jartzen zara pantailaren aurrean eta ez duzu inolako interakziorik, kasu honetan adibidez, saio honetan
egiten ari garen edo esaten ari garen arekin, ez? Gero bai, adibidez Twitter izan daitekela horrelako, edo Txiolandia izan daitekela, edo Txioherria izan daitekela horrelako beste plataforma bat, hashtag edo traolen bitartez, bertan saioan komentatzen dena ere, sarean komentatzeko aukera ematen duena, baina Twitchek badu zuzeneko interakzio hori, ez? Azkenean edukia sortzen ari den pertsona edo kolektiboak zuzenean interaktuatu dezakeela txatean euren edukia ikusten ari duten pertsonekin, hau da komunitatearekin. Bai, baina ez duzue uste, eta horren galdera zabalduko dute azken finean, sare sozial batek arrakasta duenean, gainerako sare sozialek ere ura mimetizatzera egiten dutela, eta nolabait ere hor aniztasuna galtzen dugula. Eta hau diot, aipatu duzu, ez da bideoek gaur egun dute pisu gehien, Instagram sortu zenean, badakigu sortu zela, berez argazki dotoreak eta partekatzeko, eta batzuk alaxea hasi ginen Instagramean, baina gero gaur egun reelak edo historiak dira, hortxe besterik ikustez dituzunak, eta nun geratu da argazki dotore haiek ikusteko parada, ez? Esaten duzu, bueno, Instagram, TikTok moduko bat bihurtu behar badute, da honek hortarako badu TikTok bat, ez? Ez litzake hobea izango nun aukeratua izana eskaintza zabal bat tarteko? Hor nik izango nuke, hasieran komentu dugu, 2000 urtean nola egon zan salto bat, alde teknikoa nolabait ahaztea baimentzen zuena, eta 2010 buelta horretan web 2.0 deitu genion hori etorri zanean, orduan sortu ziren plataforma hauek guztiak, eta nik uste dut efektu hori biderkatu egin zutela, ez? Eta sare sozial eta plataforma hauen guztien sorreran dauena da, guk oso errez jarriko dizuegu zuek nahi zuena kontatzea. Gertatzen dena da, hori hola mantendu zala urte pare batean, eta gero pasatu ginen gaur egun datuen kapitalismoa deitzen zaion horretara, ezta? Hori da. Hortik oso ikuspegi, ez dakizela, esan idealista batetik edo komunikazioan zentratutako helburu oso argi batetik, hauek danak pasau dira diru iturriak eta zerak bilatzera, ez? Eta horrek ekarri du atzetik, jendea alik eta gehien bertan engantzauta mantendu nahi izatea, engagement deitzen zaion horri azkenen hori, ez? Jendea mantentzea pantailaren aurrean alik eta denbora gehien, eta nik uste dut, ez dakit Javiren kasua zein izango ban, nire kasua mentzat, azken urteetako nire buelta, nire deriba apokaliptikoaren zati handi bat horti datorrela, ez da? Gatozela, benetan, komunikatzeko ziren tresna batzuetatik, bilakatu direnak, diru, bueno, errazaz dugu zango, erraza hemen ez da ezer, baina diru ateratzeko makinak eta helburu bakarra daukatela dirua ateratzea, ez? Alegia, badaudela hor jauntxo batzuk gure informazio horrekin aberesten ari direnak. Bai, hori oso argi utzi digu maskek iraietik ona, ez da? Zenba buelta, hau nire jolas parkea da, eta hemen egiten da. Naiz eta jakin dirua galduko dudala. Eta ez baten importa. Nire adierazpen askatasuna. Nire adierazpen askatasuna. Baina gainera, sinesaraziko dizuet, zuek zaretela aukeratzen duzuenak, zuek inkesta baten bidez, erabakitzen duzuen nik jarraituko duan, edo ez? Bai. Hombre, sare batetik bestera, esan edo sare batetik bestera, momentu batean estanda egin zuen Facebookek, gero agertu zen Instagram eta badirudi ja, demode edo pixkat maldan bera duela Facebook beste bat sortu delako, gero TikTok eta norabide horretan zeintzuk ezaugarria eri dira hartzen aurrekotik eta zeintzuk baztertzen. Gehien bat, pixkat patetikoak edo zentzuenean esan da, deskriptiboan esan da bintzat, edo narcisistauak diren joerak bultzatu ere bai, pixkat asalekotasuna erabatekoa da, baina esan dut horre ja ez dugu hitz egingo TikTok baten, ez dakit, politikaz edo mundu aldatzeaz, ez da, ja bazo askaletik eta, bueno, pues badago, jende asko ikusten duzu edozein bazterretan TikTokerako bideoak grabatzen, ez? Da, inozu, jode, nora heldu gara. Hoiek desabantaiak Iruñez zuri tokatzen zaizu, abantaiak zerrendatzea. Bai, bueno, niretzat, nik uste dut, azkenean ulertu behar dugula plataforma hauek enpresak direla edo enpresa taldeak eta Josek esan duen moduan, interesa dutena da
dirua eta xoxak ateratzea bereziki datuen komertzializazioarekin. Orduan, hortikan aurrera egingo dutena da saiatu zenbat eta erabiltzaile gehien pilatzen dituzten, OBS, eta hor adibidez daude kasuak zenbat influencerrekin egiten dituzten kontratu bereziak. Kasu honetan adibidez Twitchek hainbat streamerrekin dituzten kontratu bereziak, bai Janosen kasua, Auronplay eta barez, eta nola batzuk pasatu diren YouTubeen edukia soilik, YouTuberako edukia sortzetik beste plataforma more honetara. Hor desberdindu beharko genuke dena den miresmena eta errespetua, ez? Susmoa dut, influencer horiek, sare sozialetan ari diren influencer horiek miresmena bai sortzen dutela, ez? Nolabait ere inbidia izan dezakelako bakarren bateka, nik ere alakoaren gixakoa nahiko nuke, baina blogari baten aurrean, blogariak berbada alako inbidirik ez du emango, baina bai badu olako erreferentzialtasun bat, ez? Eta autoridade bat, ez? Irakurtzera baldin bazoaz, gizon horrek edo emakume horrek gaizeatz baten gainean idatzitako apalaldi bat, hor badaia implizituki, autoridade bat onartzen diozula, ez? Eta ez nuke honekin mailakatu nahi, esan dizut, segurazki denok nahiko genukena kombinazioa izango litzakelako, ez? Errespetua eta miresmena sortzea, baina ez dakit zuek ere horrekin bat zatozten. Zuek alegia errespetua sortzen duzuela. Ona, autoridade gixara zatozte hirurak ere, zuenean ari zaretelako, eta kasu honetan fido garelako zuek diozuen hortaz. Erregistro ezberdinak dira. Erregistro ezberdinak. Nik uste, nik gainera asko txokatzen hauen diskurtso bat honetan hasi nintzenean entzuten edo irakurtzen nabiena da, arrakastarekin lotutakoa, ezta? 16 gako zure blogarekin arrakasta zu nik hau egiten dut kontatze ditudan gauza kontatzea gustuko dalako, eta eske ez noa, eta nik uste dut hor badagoela, ez dakit zola esan daiteke, baina bi perfil mota dauzela hor, ez da? Jende bat dedikatzen dana honako gauzetara, hori, ondo pasatzen duelako, gustatzen zaiolako gauza kontatzea, edo beharra daukalako beste nonbait ezin kontatu dezakena hemen kontatzeko, eta gero badago influencerrismoaren dinamika hau, dala jendea, honetara sartzen dana, nik izan nahi dut, Ibai Llanos bezala, eta... Ospetsua izan nahi dudalako, eta honek emango dit horretarako bidea, eta ospetsu izan da hobeto biziko naiz, aldala lanik egin gabe, eta egunen batean aberaztuko naiz, mask adina. Eta orain, maskena aipatuta, ze, karo, denok gaude asarren maskik, eta denok esan dugu. Txiolandiatik aldegin beharra dago, hau ez da posible, alternatibak behiratzen hasi gara, eta ez dakit hainbesterik baute dugun, ze mastodon entzuten dugu hor, baina ez dakit Oain di jendea epel xamarrez zote duen utzi, mastodonek, balda alegia mundurik, txoritik aparte. Txori Txiolandiakoa, guretik aparte ez. Egon badagoela, kontua da, zertarako egon nahi dugun sare horietan, eta horren arabera hartu beharko dugu erabaki bat ala beste bat. Nik uste dut, hemen lehen Iruñek ere esan du, ezin dugu ahaztu, eta sarritan ahazten dugu, eta ez dugu ahazten kasualidades baizik eta induzitutako diskurtso bat dalako, plataforma hauek guztiak enpresak direla. Hau da, eta orduan, adibidez Twitterri, Facebooki hauei, komunikazio mailan, komunikabide mailan, eman zaien informazioaren gaineko kontrol maila, agenda markatzeko kontrol maila, hori beste edo zein enpresari ez geniok onartuko. Eta sarritan, esan sartu digute buruan, guk onartu dugu sartzea buruan, irudi bat hauek direla plaza publikoak, mezuak, eta ez dira plaza publikoak da, eta orain azken hilabetenetan nire neurri batean posten naiz musken gorabera hoiekin, oso argi erakusten dutelako zer dan sare sozial bat. Da, enpresa edo enpresari batek kontrolatzen duen txoko bat, non zuk batzuetan jarraitzak esan nahi dituzun gauzak, eta beste batzuetan, ez? Orduan, nik uste dut ikuspegi horretatik, bakarrik gizartean daukaten eragin mailatik, eta jasotzen dugun informazio dietaren osaeran daukaten eragin mailatik, askoz kontu handiagoarekin tratatu beharko genituzkela gauza hauek. Eta zentzorretan niri adibidez oso osasungarria iruditzen zait, ez gara orain hasiko detaietan, baina mastodon eta hauek fedibertsoa ditzen zaion egitura horrek dakarren
ba hori, egitura edo filosofia, ez, non zu ez zara komunikatzen gizon batek edo enpresa batek kontrolatzen duen zerbitzari bakar batekin, baizik eta, bueno, aukera ezberdinak dituzun, zure zirkuloa osatzeko, ezta? Eta zirkulo honek proposatzen duen markoa gustatzen ez bazaizu, ba, aukera daukazu beste batera alde egiteko. Nik uste dut, zentzu horretan adibidez, badaki zaila dala, ze, klaro, jende gitxiago dago, eta taberna hutsaren efektua dago hor, ez? Eta inork ez du sartu nahi erdi hutsik dagoen olako dantzaleku batean, baina niri momentu hau iruditzen zait oso egokia burua altxatu apur bat eta ikusteko zer dagoen inguruan. Mastodonen inguruan asko hitz egiten da, baina egon daitezke beste aukera batzuk orain ezagutzen ez ditugunak eta seguramente sortuko dira egunotan. Eta aztertu beharko da, ez, batek eta beste zen ematen dute. Azuk aukera horiek, begiz jota aldituzu Iruñen, balduzu hor buruan barkarren bat, edo oraintxe Twitchekin zabiltz buru belarriz, eta kibulengoan ere maratoi itzela egintzen nuela, ez da gizen bat ordukoa hortxe aritu zinela, zure asteroko bitzorduak ere hortxe jarraitzen dute, ez da, aste azkenetan, eta gero igandetan chill, igandetan lasaixea, goia, patxada. Hori da, lasai. Aurrekoan 12 ordukoa egiteko asmoa nuen, bigarren aldiz, ja, urteari amaiera emateko eta urtea izteko, azkenean 13 ordukoa bihurtu zen, ze ari ginen hor kuadrillatxo bat Among Usen jolasten oso gustora errantziaten. Bueno, zergatik egin beharko zenuke orain 13 ordukoa. Eta esan nien, bueno, zuek nirekin geratzen baldin bazarete, bai. Eta horrela, konturatu gabe, 13 ordu egon nintzen zuzenean. Dena den, nik Mastodonen ere erabiltzailea dut, de hecho, aurkeztu zenetik duela bi euskaralditik, aprobetxatu zela duela 2 urteko edo hainbat urteko euskaraldi batean Mastodona aurkezteko, eta nik bertan erabiltzailea dut. Egia da, azken aldian gehiago erabili izan dudala, nire pega bakarra da, mesedez, jarri gifak bilatzeko txokotxoa. Horrekin nila Mastodonen egongo naiz, baina behar dut, ere pixkat adieraz, nik nahi dudana adierazten lagunduko didan justo irudia. Bai, ikusten nahi garena da hori ez, izaera desberdina daudela eta izaera desberdinen arabera ere helburu desberdinak jartzen dizkiola batek, ez da, sare sozialei eta alako tresnei, ez? Batek komunikatzeko bidea izan diteke koloretsua, iruditsua eta dana delakoa, beste batzuk mamitsuagoak edo izan daitezke, eta ez dakit, alternatiben artean ez duzuena aipatu, eta hori jarri nahiko nukeen baiaren gainean, ze hasieran hori aipatu dugu, blogek probestuko dute sare sozialen makalaldi hau berriz ere beraien bertute eta potentzialidade guztia balorean jartzeko? Euskalo, ez dakit. Ze behar bada esango duzu, bueno, beida, Txiolandian eta ez badit funtzionatzen, behar bada blogera itzuliko naiz, ze blogean bai pentsatzeko da norbera kontrola handiagoa duela bere produktua, ez? Eta nolabait ere leporatzen dizkiogun, sare sozialei leporatzen dizkiegun gabezi hoiek blogetan ez dira hain nabarmenak. Eta liburuek, eta telebistak, eta azkenean personaren aditasuna ere entrenatu egiten da, eta adibidez testu luze bat irakurtzeko ohiturarik ez baduzu, beti demagun orain dela 4 urte zenituen 12 urte, batekin, mobil batekin edo tablet batekin zabiltza aspaldian, galdu duzu edo ez duzu inoiz hartu irakurtzeko iritzi artikulu bat, edo hori da topa dezakezun gauzarik laburrena, saiakera bat, liburu bat, ez dakit. Igual problemak eukiko ditu jendeak, eta guk ere bai, ez? Hori ere desentrenatzen bada, pues ikasi behar da berriro. Ba, eta gero dago, azkenean zerka aipatu duguna bai, ez da? Nik uste dut hemen akats handi bat egin dugula, izan dela nolabait, delegatzea gure edukien gordailua nolabait, enpresa handi hauen handiagoenan, ez da? Zan nahi dut, nik bat batean, ez dakiz 2007-tik, zehoz esatatik Twitterren egunero ez dakizen batxio botatzen,
orain oso azerrena mazkekin da zer egin behar dut. Kontua itxi eta han idatzitako guztia... Claro, baina horrek pentsatu behar betiko duzu, galdu. Jose, zehar kalte batzuk ere badituela. Ze Txiolandian zure hil goropilak zenbateko jokoa eman du. Hori ba. Orduan, bueno, izango ditu sare sozialak ere bere gauza txarrak, baina ongi pasere pasa duzu. Bai, nik hori... Hil goropilaren kontura, azken registratu altzen nuen izena edo... Ez. Ba, behar bada berandu zabiltz. Sesi lehiaketa ere antolatu zenuen zu. Bai. Txiolaririk sexienak zeintzuk ziren. Hori da. Zagit, arezkeroztik danak itxusiak sartu dute diren, eta horregatik bigarren ediziorik ez duzun egin, baina horrelakoren bat ere beharko luke. Ze azkenean, sare sozialak erabili edo ez, hori norberen autua izango da, hori argi dago, eta guk ez dugu hortan juzkurik egingo, baina guk bai aholku bat. Eta da, erabili ezkero, euskerazkoak erabilitzazu, ze badago nun aukeratu, eta Iruñek esateratako euskaraldiaren aitzakiarekin, halako zerrenda luze bat ere osatu zuen, guk danak kabitu ez, baina entresakatxo bat atera dizuegu. Espero dut, honin esker, Euskaraldi honetan eta Euskaraldian izan gabe, urtean zehar Euskarazko edukia kontsumitzen hasteko edo kontsumitzen jarraitzeko aukera probestea, sortzaileak bagaude Euskaraz eta Euskaratik eta Euskara hutsean sortzen ari garenak. Bueno, hortzan aldarrikapena. Zerrenda bidean geratu zaigu antza, hori zen asmoa zerrendatzea, enkargua ere alaxe zuen, gure lankideak, baina tira. Hor, jabetu garena da, Iruñe, hori bai, karteltxoa aldatu egin duzula tokiz, euskaraz bizi nahi dut, toki batean beharren hortxe ezkerrera pixka mugitu duzula, baldan aldaketaren batzu edo beste ikusi, baina lehen aipatu bezala, hortik ez zarela mugitzen. Ez, nik uste dut gehiago dela planoa. Hemen lankideek eskatu diate, zentroan egotea, orduan mugitu behar izan dut pixka bat kamera, baina bestela normalean egongo litzateke gaur pixka hola eta planoa ere geratuko litzateke desberdin. Ez ote dan izango adimen artifizial horietako bat. Igual ez da existiten. Hori da. Igual adimen artifizial sortutakoa da, hor beste gai bat ere badaukagu, adimen artifizialak sortutako material hori, aurreko batean hemen izan genuen, Beñat Terezuma, eta berak ere erakutsi zigun, zenbaterako gauzak egin ditzazken adimen artifizialak. Eta esatean, Juan, beldurtzeko moduko ere badela, edo harritzeko abintzat bai. Hor bat, hor beste salto potolo bat, bai. Baina tira, momentuz behintzat gu benetakoekin geratuko gara, artifizialekin ez. Eta aipatu behar dugu gainera, horixe, garaiak aldatzen joan direla, zuek ere garaietara moldatu zaretela, ze ez dute hemen borrokarik piztu nahi, baina badakizue Euskadi Irratian blogarien txokoa egon dela urte askotan, eta hori izan dela irratiko tarterik mitikoenetako bat, urte gehientxuen eman duena, eta izaera propioa zuena. Gero, claro, blogari izateari utzi ziotenez, digitxokoa bihurtu zen, eta orain digitxokoa utzi, eta Iruñe ibiltzen da bere lagunekin antxe marmarrean. Ez dakit, Javitu eta biokontan libre gara, baina polemika piztu nahi ez izateko konpondu garrote duten zerbait. Artxien emiga deklarazioa egin aldago ja, ikusten duzu horretik badazparez dizegura mai berdina. Ondo indotxo. Ikusten dut Iruñere oso triste dagoela, hola, keinua egiten duela, negarro batean dagoela, ez? Bueno, tira, pentsatu nahi dut humorezkoa dela, eta orduan, hola ere behar du, gainera, xistra ez dela. Ez gara ari Javi, euskal kultura digitalizatzeko, kultura digitala bera ere euskaldundu behar dugula, eta euskaldundu behar dugu zentzu guzti hortan, ez? Eta tarteka behar dugu serio jartzea, eta tarteka behar dugu ere, zeratik ez baparre pixkat egitea. Bai, eta pantaiak euskaraz egoteagatik ere, egonagatik ere, gugan dago azkenean gauzak euskeraz egitea, ikustea, irakurtzea. Bueno, orduan guk jarrituko dugu, zuen blogak irakurtzen, zuen Twitch kanala ikusten, Iruñe, zuen sare sozialetan ere kuskuxean, Ilgoropilerako noiz konbidatuko ote gaituzun, zuri emandako sari hori guri noiz emango ote digun, zen niri unboxing bat egiteko hartu ninduen behin. Bai, egia. Eta, troikan, eskerrak izun jatorra den, eta beti ere eskertuta egongo garen. Eskerrik asko hiru hoi, eta segi, ari zareten horretan, euskerak eskertuko dizu eta inoiz. Ez dakit noiz, baina inoiz eskertuko dizu eta. Eskerrik asko. Zuri.
oporrak basa zaizkigu eta galdetu ni ezazueken, ezta? Non ibili ote zareten edo non ez zareten ibili, ze izenburuan behintzat horixe dakarkigu orain aipatu behar dugun antzeslanak. Ez naiz inoiz Dublinen egon. Tentazioa, konpainiak abian jarritako antzeslana duzue, esanguratsua oso, ze urte batzutan kanpoan ibili den alabak berez beren eskalaguna aurkezteko asmoa dio familiari, baina alaba heldutakoan, haren eskalaguna ere heldu da ustez, baina nahiko neskalagun xelebrea omen da. Mireia Gabilondo duzue, zuzendari, aktore izateaz gain, eta berarekin izan da Xabi Casado. Gabonak atzean utzi ditugu, eskerrak bide batez esan da, baina egunotan Bilboko Arriagan antzezten ari diren ez naiz inoiz Dublinen egon antzeslanak Gabon gauera eramango gaitu. Amesti familiaren nondik norakoak ezagutuko ditugu. Torri gurekin. Amesti familia Gabon gaua ospatzeko elkartu da. Elena, alaba gaztea, Londresetik bueltatu da. 3 urte dira ez zituela gurasoak eta neba ikusten. Emanaldian zehar jakingo da, oindala 3 urte, alabakin kriston bronka auki gendula, bere gelan aurkitu gendulako beste neska batekin musukatzen, eta orduan ez gendun bere homosexualitatea onartu, kriston bronka, eta alabak alde gintzun etxetik, eta Londresea jontzan, eta 3 urte, daramazkigu, berakin egon gabe, hitzein gabe, eta ezer jakin gabe. Baina alaba ez da bakarrik bueltatu, Zindirekin etorri da, beren eskalagunarekin. Zindizagutzeko gogo handia dugu. Gaina, zuk aukeratu baduzu neska aparta izan behar. Familiak oraingoan beso zabalik hartu nahi du alabaren eskalaguna. Baina inorketzuen espero, ikus ezina izango zela. Egiten duena da pixka bat, bere ametxetako neska hori sortu. Bere imaginarioan, bere irudimenean, eta ez du ulertzen nola bere gurasoek, bere nebak ez duten ikusten pertsona hori, ze behatzako oso reala da, eta beak ikusten du. Zenbat aldiz iruditu zaigu zerbait oso reala dela eta besteek ez duten askotan ikusten ez, hori da kontatzen dena. Zuentzat hori onartzea, hain zaila! Bere zoragarra iruditzen zen, norbait ez zumaitatzea. Zindi ikusezina onartu edo ez, horixe izango da dilema. Azkenean baitze egiten du, besteak nola kostatzen zaigun besteak onartzea, garen bezalakoak, eta baita ere azkenean bakoitzak norberaren ilusioarekin aurrera egin dugula mundu hontan, garen bezalakoa garenak ez. Homosexualitatearen onarpen faltak zoritxarrez gaurkotasun handia dauka, umorearen bitartez kontzientzia hori zabaldu nahi dute. Oraindik ere, nik uste dut etxe askotan, alaba edo semea homosexuala ez baldin bada, hobe. Bakizu, eta orduan horrek zeo zeratia nahi dau. Eta askotan gaina ez beraiek ez sufritzeko, baina azkenian horrek esan nahi du ez da gola ziero onartua, ez? Elkar onartu eta ulertzeko zailtasuna familia honen eta familia askoren ezaugarrietako bat da, baina denek bilatzen dute gauza unibertsal bat. Aurrera egin ahal izateko ilusioa. Antzeslan hau zerrezan handia ematen ari da. Igandean estreinatu zuten eta aurretik bira luzea dute. Posik Euskal Herrian, batez ere, Gipuzkoan, Bizkaian, eta hiru hiriburuetan, zera Gasteizea ere hurbilduko gara, eta gogotsu jira handitzen da, zabaltzen da, eta gero Euskal Herritik kanpo ere bai, nola ez? Ez naiz inoiz Dublinen egon, gaur arratsaldean Arriaga antzokian. Antzerkiaren jarraituz, 1813, bretxa 1813. Izen horixe du Donostiako antzokian ikusi ahal izango den antzeslanak. Izenburu horrekin idatzia du liburua Toti Martínez de Lezeak, badakizue Donostian abuztuak 31 data gogangarria dela, eta urte hartan gertatutakoa biltzen du Bergara musikala, antzerki musikala izeneko taldeak. 30 urte badira, talde honek musikalak moldatzen dituela, eta hau omen da orain arteko berezienetakoa, bada Hugoren Les Miserablesekin parekatzen duen.
Eta historian atzera eginda, orain berriz, Erdi Aroraino joango gara, eta Erdi Aroan gazteluak zen garrantzitsuak izan ziren, hori ezagutzeko aukera izango duzue Bilbon, eta horretarako ere probestu beharra daukazue, ze musikala asteburuan bazen, erakusketa ikusteko azken egunak ere asteburukoak izango dituzue, igandera arte egongo delako zabalik Bilboko Arkeologia Museoan, eta bertan, horixe, Erdi Aroko hainbat gazteluetatik lortutako 150 pieza badaude ikusgai. Gaur egun desagertuta daude, edo aztarna gutxi batzuk besterik ez dira gelditzen. Baina Erdi Aroan, 11 eta 16. mendeen artean, tontor, pasabide eta leku estrategiko askotan egon ziren. Lurraldearen zaindari eta boterearen ikur ziren gazteluak. Horietako batzuetan aurkitutako 150 pieza daude ikusgai Bilboko Arkeologia Museoan. Armak, lanabesak, eraztunak, korratzak, botoiak, denetik dago. Hauek adibidez, Zaldibiako auza gazteluan aurkitutako dadoak dira, ezurrez egindakoak. Soldaduen denbora pasarako jolasa. Beste hau, igitai bat da. Eta hau berriz, Ereñozarreko gazteluan topatutako esproia, zaldunek oinetan ipintzen zuten akuilua. Urdinez egin dago, gainetik urrez eginda, eta hau Ereñozarreko gazteluan aurkitu zen, kontekstu arkeologikoan. Erakusketan ikusi daitezkeen pieza gehienak Euskal Herriko beste museo batzuetatik ekarri dituzte Bilbora. Soldadu baten, panoplia edo armak eta eskaskoa, zarekota, eta hau Arabako Armen Museotik ekarri ditugu. Arrizko bola edo jaurtigai hauek ere Araban aurkitutakoak dira, korrezen. Harresiak apurtzeko botatzen zituzten. Gazteluen inguruan dugun irudi erromantikoa, pelikuletakoa apurtu nahi du erakusketa honek. Gazteluak ziren, azkenean, dorretxe bat, ingurua kontrolatzeko botere zentru bat zen, eta nahiko simpleak dira konparatuta hori, pelikutan ikusten ditugu egiturekin konparatuta. Euskal Herriko Erdi Aroko gazteluak. Urtarrilaren 15 arte, Bilboko Arkeologia Museoan. Badakizu ezin den, txerantzuna jarri dugunez, ezagutzen ez zenuten ere, badakizu orain Bad Bunny dela. Eta ezagutzen ez bazenuten, behar bada larritu edo kezkatu beharra daukazue, ze horrek esan nahi du, ez zaudetela oso adi gaur egun zer entzuten den, ze Bad Bunny da, 2022an, Euskal Autonomia Erkidegoan, gehien entzundako kantua. Eta hori batzuei gustatu izan zaie, eta beste batzuei ez di, grazia handirik egin. Marina Landa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Zu musika hitz egitera etortzen zara gurean, lanbidea ere baduzulako musika, eta gero hortaz ere arituko gara, por cierto. Baina batez ere zuk aipatu nahi diguzu, zer nolako eztabaida piztu den, Euskal Herrian, ispilu aurrean jarri gaitu, Spotifyk zerrenda egin du, eta entzunena horixe, Bad Bunny. Bai, entzunena Bad Bunny, eta gainera, 10 artisten zerrenda horretan, denak kanta guztiak gaztelaniaz, artista guztiak gaztelaniaz kantatzen dutenak, Espainiar estatukoak edo Latinoamerikanoak, ez? Eta tartean esaterako, hemen top gaztean iaia astero jarri behar izan dugun, Quevedo eta Bizarrap eta alakoak. Bai, eta Aitana, eta Duki, Ozuna, nik, batzuk ez niduen ezagutzen, beste batzuk bai,
baina entzuten jarri naiz, ez, eta bueno, behintzat, zertaz hitz egin behar nuen jakiteko. Hori da, eman dizu pista. Zezuk esan duzu, bueno, egia da, batzutan, lotxa ere gehiago eman dezakela, halako musika mota bat entzuten dugula, beste bat entzuten dugula esatea baino. Eta batzutan ematen du gainera, euskaldun izateko, ez, musika zehatz bat entzun behar duzula, eta bestea berriz alde batera utzi, ez, eta ez du zertan, bat izan daiteke zure musika gogokoena dena, eta horrek esan nahi bestea ere aldendu behar duzunik, ez? Noski, zerk egiten zaitu euskaldun, ez? Galdera horretarako erantzun bakarra ez dago, nire ikuspuntutik behintzat, eta preseski gai honetan eztabaida haratago dijoa, ez? Hainbat kontu sartzen dira jokoan, eta nik uste dut epaiketa bat egin aurretik pixka bat arrazoitzeko prozesu hori garatu behar dugula, ze bestela aurre iritzietatik abiatzen dira botatzen ditugun guztiak, batez ere Txiolandian, badakigulako oso erresa dela, ez? Iritzia kaskatzea, eta nik ezkatzen nau gai honek. Ez da hori piztu zenean nahin zuzen ere ikusi zintugun, eta uste dut ikusteko moduan gaudela, txio bat idatzi zenuela nolabait ere, lerro buru bat iragarriz, ez, begira, nik uste dut hau gauza bat dela, eta gero, hortik aurrera ateratzen direnak, edo batzutan ere, ez da beste bide batzutara eramatea guztiz zilegia ez dela, ez? Bai, azkenean, nire ustez, egun horretan edo, aste horietan bota ziren iruzkin asko, aurre iritzietatik abiatzen ziren, eta ikuspegi paternalista eta elitista bat transmititzen dute. Paternalista zergatik, azken finean, talde hauek edo kanta hauek entzuten dituzten gehienak gazteak direlako, eta elitista egiten delako kultura altua eta baxuaren arteko bereizketa bat, ez? Eta orduan dikotomia bat sortzen da. Gu gara badakigunok, jakintsuak, euskaldunak, egin batean, ez? Musika ona entzuten dugunok. Eta beste hauek ez dakite. Eta besteak gazteak, ez jakinak, kultura baxukoak edo kulturarik ez daukatenak, azkenean, nolabait, naiz eta ez esan modu esplizituan, ikuspegi hau transmititzen dute iruzkin hauek guztiek, eta, ez dakit, pixkat, gainazalean geratzen dira. Aurre iritzietatik abiatzeaz gain, gainazalean geratzen dira, ze, esan dudan bezala, faktore asko daude eztabaida honen inguruan, eta... Pentsa dezakegulako mainstreama dela, ez? Eta orduan mainstreama normalean larrutzera jotzen dugu, esan ez, karo, mainstreama badakigu, dela arrakasta formula bat topatzea, ez? Eta gero formula hori betetzea, beste meriturik ez daukala. Baina mainstreamaren alternatiba, inoiz hobe esan da, zer da, alternatibo izatea, esan nahi dut, erdibiderik ez dago da, edo mainstream zalea zara, edo alternatibo zalea, ez dago erdibiderik? Beno, badaude... Kontua da, mainstream edo alternatibo izateko ez duzula zer dan musika estilo jakin bat egin. Mainstream horretan musika estilo eta talde ugari sartzen dira. Pop musika gustuko baduzu, badaude talde batzuk mainstreamak direnak, momentu horretan modan daudelako, eta beste batzuk alternatiboak izan daitezkenak. Baina, non dago muga, ez aldara osoa, muga, ez? Ezin aldu talde batek mainstream izatetik alternatibo izatera pasa, edo alderantziz. Bai, zeharik eta hori egingo dugu, seguraski bakarren batek esango du, hor Spotifyren zerrenda hortan, nik ez dut nire burua islatuta ikusten, ze zerrendatan ikusiko zenuke zure burua. Esate baterako Durangoko azokakoan, eta orduan, badokek, atari borobila den badokek, euskal musikaren informazio guztia eta hortxe biltzen du, berriarena, paregabea, eta bertan ere playlist bat osatu zuten Durangoko azokarako, eta orain egin dutena da, Durangoko azokan, bertan aurkeztu ziren abestietatik zeintzuk izan ziren entzunenak. Eta seguru nago horrere sorpresa bat baino gehiago topatuko dugula. Durangoko azokan ze kantu izan ziren gehien entzun zirenak? Badokek euskal musikaren atariak ematen digu erantzuna. Gehien entzundako kantua, Zutagarren alarma egoera izan zen. Alde handiarekin. Zerrendako bigarrenak, entzunaldien erdiak izan baitzituen. Eta bigarrena, Miren eta Roberto Etxebarriaren Ai nik banenki abestia izan zen.
Hoien atzetik, Nerea Mendizabalen gabe, Gatiburen ezin disimulatu, Maite Larbururen Lotierrena eta Goxuan Salsaren bueltatzen abestiak aurkitzen ditugu. Hoiek baino zertxoait gutxiago entzun ziren Olaia Intziarteren B klasekoa, Zetaken itzulera eta Entol Sarmientoren Abuela Maitea. Entzunaldien zerrenda gozatzeko 130 lan berri baino gehiago biltzen dituen bilduma erabili da. Ba horixe, nahiko zerrenda eklektikoa geratu dela hor ere, Marina? Ikusten dugu estilo desberdinetakoa dagoela. Bai. Batzuk badira klasikoak, sekulan faiatzen ez dutenak, Zutagar. Bai. Eta gero ja besteak, bueno, baina... Baina hor kontua da, zerrenda hoien publikoak edo gehiengo horrek nork osatzen duen, ez? Agian gu ez gara Spotifyko gehiengo hori, eta onartu behar dugu, adin batetik aurrera ez, gazteek erabiltzen dute batez ere Spotify, eta agian batek bere burua, esan duzun bezala, identifikatuagoa ikus dezake Durangoko azokak edo badoken... Eta guk gazteri esan dizaiokegu, behar bada entzun beharko zenituzke horraipatu ditugun trikitilariak. Eta berak esango dizu... Edo behar bada bai, esango dugu bai, baina nahiago dut bat. Baina nire ustez, eta esan dut, hau ikuspegi paternalista da, ez? Zergatik uste dugu guk entzuten dugun hori hobea dela. Bai, jakina badaude musikan adituak, eta esango dizute, abesti honen lanketa ez da beste horrenaren bezain osatua edo dena delakoa ados. Baina pertsona batek, eta ez gara pertsona batez ari gara mundu mailan gaur egun dagoen korronte nagusia, ez dela reggaetoia eta trapa. Hau da, mundu mailan hainbeste pertsonengan eragina eta garrantzia baldin badu estilo honek, artista hauek, kanta hauek, benetan ari gara esaten milioika pertsonak mundu honetan ez dakiela zer entzuten ari den, kontuz ibili behar dugu horrekin ere. Bai, gainera aipatzen duzun gixan, ez? Batzutan lotzen dugu mainstream izatea kanpoko izatearekin, eta aipatu behar da, zorionez gainea behar bada, Euskal Herriko talde batzuk ere, izan, pasa direla mainstream izatera, ez? Bide hortan behar bada, alternatibotasunari uko egin behar izan da. Bai, eta hau ez da oraingo gauza, Euskal Rock erradikalera ere jo dezakegu hau ikustera, hasiera batean mugimendu alternatibo eta kontrakultural gisa sortu zen. Baina urte batzuk pasa ahala mainstream bihurtu zen. Eta barkatuko didate ez, garai hartakoek mainstream deitzea, baina mainstream erabili beharrean ospetsu, arrakastatsu, musika popular, famatu, hitzak erabiltzen baldin baditugu, egin batean gauza bera esaten ari gara, eta hori gertatu zen. Euskal Herrian mugimendu nagusi bihurtu zen, eta, bueno... Gaur egun alternatibo izatea Euskal Herrian zen izango litzake. Kanpoko streaming zalea izatea, ez? Alegia horreka hortan, ez? Korrontearen kontra egotea batzutan badakigu zer dakarren, ez? Edo, bueno, eta gero azken finean norberak aukeratzen duela ze musika entzun, ez? Bai, aukeratu eta gustuko dezuna. Azkenean gustua bada egin batean irrazionala, baina gero gertatzen dena da ere, hainbat ikerketa egin dira psikologia arloan, erakusten dutenak belarria ohitutzen doala. Hortaz, gustuko duzun gauza hori, seguruenik gustuko duzula, soinu eta doinu horietara nolabait ohituta zaudelako dagoeneko. Hortaz, gazteak, reggaetoiarekin, traparekin, aztenari baldin badira, aukera gehiago egongo da, beraiek estilo horietako kantak gustuko izateko. Gu, beste musika batekin hazi baldin bagara, seguruenik ere, lanketa bat egin beharko genuke guk hori gustuko izatera iristeko. Alegia, ez dugula asaldatu behar, ez? Zerrendak ateratzen direnan atera daitezela, eta norberak entzun dezala nahi duena. Bai. Eta respetatu dezagun, ez? Nire ustez... Besteak juzkatu gabe. Bai. Eta aurki entzun izango da, Aria izeneko talde bat. Ze, albiste bat ere badaukagu, Marina. Aipatu genuen aurrekoan, zuk zer horrek ere urte berrirako bazenituela erronka berriak eta aurrekoan irakurri genuen zure sare sozialetan eta postu ginen, bakarka aritu beharrean, taldean arituko zarela eta izen bat ere baduzula. Bai,
beti harrapatzen nauzu. Begi luzea izan da, bakizu, Spotify ere ibiltzen gara tartean, baina bestelakoetan ere baita. Bai, Gustora, kontent. oso pozik. Espero dugu hemendik gutxira gure lehen lana argitaratzea, kontzertuak aria edo aria, bakoitzak esan Hori bezala. galdetu behar nizun, azentoa nun da makien Bakoitzak esan bezala, nahi duen bezala. Hitza italierazko airetik dator, hortaz italieraz aria hauskatzen da, baina bakoitzak askatasunaz, ez, eta erabakitzeko aukeraz musika kontutan hitz egin dugu gaurkoan, ordaz honetan ere bai. Bai, hori ikusi zaitu baina oso konforme zaudela argazkiekin eta iruditzen zait oso gainera adierazgarriak ere badirela, ez? Eta, bueno, pixkat zure orain arteko ibilbidea ezagututa, ez dut uste bira hundirik egongo denik, kiebra hundirik egongo denik, ez? Eta gutxi balera son badezak egun hondi joango den kontu, ez da? Bai, prestatzen ari garen kantek badute ukitu elektroniko bat, hori bai. Naiz eta txikia izan, ekoizleak Domenico Garganok musika elektronikoan lan egiten duelako. Txikia izango da. Bai. Baina... Momentuz itxaron egin beharko dugu, ezta? Noizkorako primizia zeko goratu, estreñoa hemen daukagula, Ez naiz ausartzen esatera. Daukagu momentuz fetxarik. Bueno, pixkanaka joango gara, arrastoa jarraitzen. Eskerrik asko, Marina, zuk esan bezala norberak entzun dezala nahi duena, eta goza dezala nahi duenarekin. Eta, bueno, asko jota guri gaia emango digu, zertaz hitz egin edukitu, hori ere ona da, Hori da. Esango dugu. Eta guk, bihar bueltan etorriko garela, ordura arte txintxo ibili, izan.